Artziniaga museoaren beharra aldarrikatzeko elkarretaratzea egin dute 200 gora lagunek. Batez be Artzinegan museoa irekita nahi dagula, ezta? Museoa biziri badau, zabalik dagoaren seinale. Egin behar badute egin behar dana, baino zabalik egote. Azkenean herriarentzat ona da, bakarrik gauza positiboak ikusten dizkiogu, zer txarra, eta hori da zabalduari egun mezua. Egin dezatela, egin behar dutena, berdin dio. Baina adostu esatena nahi dutena, baina museoa irekita egon bida. Ikusten genuen herrialdetik ez egoela olako mugimendurik museoari elkartasuna adierazteko, ezta? Eta orduan antolatu genuen batzar ireki bat, jendean ideiak eta galderak pixka jakiteko, eta horren arabera proposatu zen olako ekintzak egitea, bai olako konzentrazioek, eta sinadurak hartzea eta pegatinak egitea. Eta hori izan zen, pixkat herriak egin dabena herriarentzat. Internetez zein idatziz, ia 2000 sinadura eskuratu dituzte proiektuaren konponbidea eskatzeko. Geratu gara pixkat txunditutak, ez genuen espera inbeste jende elkartasuna adieraztea. Herriaren aldetik bai, ez da, baina ikusi dugu Euskal Herri da estatu mailo zuen elkartasun izugarria jaso duela museoak.